Kaixo, oraingo honetan historian zehar artista ugarirentzako inspirazio iturria gortezin izan den leku bat erakutsi nahi dizuet, Urumea ibaia. Urumea ibaia Donostia zeharkatzen duen ibaia baino askoz gehiago da. Gure hiriaren historiaren lekuko izan da eta bere paisaia kartelan ugaritan agertzen da. Adibidez, mugimendu impresionistako kide den Dario de Regoyosek Urumean aurkitu zuen inspirazioa. Bere kuadroek uraren erreflexu isladak maisuki agertzen dituzte. Argazkilaritza ere ezin dugu ahaztu. Argazkilariek garai desberdinetako Urumea harrapatu dute, bere ibilbideeko arkitektura eta ibai historikoak erakutsiz. Pinturaz gain, poesia gai izan da baita ere Urumea. Gabriel Zelaya bezalako poetek bere uren edertasunaz eta lasaitasunaz idatzi dute, bere bilakaera hiriko historian duen eragina erakutsiz. Beraz, Urumeatik gertu paseatzen zareten hurrengoetan, gogoratu bere ureetan musa aurkitu zuten artista guztiengat. Eta auskalo, agian zuek ere inspirazioa topatuko duzue hor.